Olimpoko jainkoen aita zen Zeus, tori zaurtzidatu hobeto ezagutzeko. Zeus, zeruaren, tximisten, legearen eta ordenaren jainkoa zen, jainkoen erregea greziar mitologian. Maiz irudikatzen da tximista batekin eskuan, baita arranoz zen edo aritz gisa ere. Kronosen eta Rearen semea zen, anai arreba asko zituen, tartean Hades, Poseidon edo Hera. Kronosek bere seme alabak jaten zituenez, Zeus ezkutatu egin zen eta lortu zuen aita garaitzea eta jainkoen errege berria izatea. Hera bere arrebarekin ezkondu zen, baina ez zitzaion monogamia gustatzen eta etengabe izan zituen harremanak beste jainkosa eta gizaki batzuekin. Atena, Apolo, Artemisa, Hermes, Persefone edo Herkules bere seme alabak izan ziren. Bere gurtza zabala zen aintzinako Grezian. Olinpian Zeusi eskainitako tenplu handi bat zegoen adibidez. Mito askotan agertzen da, Troiako gerran, Pandoraren kutxan edo Prometeoren istorioan.